Auzitegi Nazionalak gure mila borroketako kidea den Periko Solabarria deitu du deklaratzera terrorismoaren goraipatzea egotzita. Argi utzi nahi dugu Periko bere bizi osoan pertsona oprimitu guztien borrokarekin bat egin duela eta bidezko auzi guztien aurrean elkartasun eta konpromesuaren adibide garbia izan dela. Bere 83 urterekin isilarazi nahi dute, baina badakigu ezinezkoa izango dela. Maite zaitugu Periko. Maite zaitugu zu eta maite ditugu gurekin batera egunez egun lan egiten duten pertsona guztiak. Amesten dugun herriaren alde haien denboratzen zatitxo bat eskaitzen duten hoiek. Gurekin mobilizatzen direnak. Zuen indar nekazinak laguntzen gaitu bidean. Murrizketen aurka, gizarte feminista sinistuz eta landuz. Preso eta ieslarien eskubideen defentsan, aulki hutsak bete arte. Familiak kaleratzen dituen bankaren aurka. Euskal Herria euskaldanen alde lanean. Langileria zarete eta patroiak langilea ito duen bakoitzean gurekin batera egon zarete. Euskal Herri berdea maite eta Garoña izteko aldarrikapenean altxatzen zarete. Edo gure mendiak zulatzen dituen AHT-aren aurka. Bidezko edo zein hauzi da arrazoiona kalean egoteko. Beltor Bretxek zioen moduan, egun batean borrokatzen duten pertsonak daude eta onak dira. Urte betean borrokatzen dutenak daude eta hobeak dira. Badaude urte askotan zehar borrokatzen dutenak eta oso onak dira. Baina badira bizitza osoan zehar borrokatzen dutenak eta horiek ezinbestekoak dira. Zuek azken hauetakoak zarete. Maite denaren alde borrokatzen denean bizitzeko erabat bihurtzen delako. Baina euskalduna izatea eta bidezko gizarte baten alde lan egitea ez da doakoa ateratzen. Are gutxiago gaztea bazara. Eta datorren ilaieran 19an bi gazte izan dira deituak auzitegi nazionalera deklaratzeko. Beraiekin batera gure herrikidea den Periko Solabarria. Halaber, ezin ahaztu gazte independentisten aurkako prozesua edo Deustuko grebalariena zerrenda luzeegi baten ondoan. Herri osoak bakerako autua egin duen garaia hauetan Espainiar estatuak salbuespen epaitegi eta neurriak elikatzen ditu ideiak kriminalizatzeko asmoz. Gurekin lan egiten duten pertsona zoragarri hauek aintzinako errezetak mantendu zigortzen dituzte. Kriminalizazioa, errepresioa eta inposizioa, hori Espainiar estatuaren autua. Gurea berriz, konponbidea, herria eta etorkizuna. Eta bidea egiten ukatzen diguten heinean, herri oso bat topatuko dute aurrean. Epaiketa fartsa gehiagorik ez, eta eraberean lapurtzen gaituzten, parora garamatzaten, enpresak izten dizkiguten, eta dirua daramatenen kontrako kondenak exigitzen ditugu. Hau guztiagatik urrengo asteazkenean, 18 barakaldo guzti justizi jauregiarien aurrean, arratsaldeko 8etan, konzentrazio baterako deia egiten dizuegu. Argi entzun dezaten Periko dioien moduan, amestea ukatzen badigizue ez dizuegu lorik egiten utziko. Yo voy a deciros solo dos palabras. Primero, agradeceros enormemente en nombre de todos los militantes de Ernai, de los siete, que vamos a ser juzgados en el Tribunal Especial Nacional de España por apología del terrorismo. Y ayer tuvimos una reunión con algunos militantes de Ernai y yo les leí estas palabras recordando todo lo que está ocurriendo. En la movida juvenil, con participación de muchos países en Orduña, música, charlas, grupos musicales, hubo un acto muy solemne en un escenario de unos pabellones repleto de jóvenes y jóvenes. Allí me tocó intervenir junto a amigos como Irati, Ochon y otros cinco. Y por esa intervención la Audiencia Nacional de España nos piden 2 años de cárcel a 7 militantes de Ernai. Quieren apagar el fuego solidario de la juventud. No podrán. Intentarán aplastar 7 rosas rojas, pero plantaremos 7 jardines. No nos dejaban dormir y decidieron no permitirnos soñar. Nosotros, los militantes de Ernai,
los jóvenes de Jarrai, orgullosos de Jarrai, estamos preparados para asumir la distancia si nos llevan a la cárcel a besos. Estamos preparados para romper las cadenas de las cárceles con abrazos. Gora Ernai, gora borroka, bidea borrokada. Eskerrik asko.